Bai. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jesucristo jaunure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedi zuekin. Ongi etorri denoi, Madreneko baseliza ontara, baseliza ezakit, katedrala ia, Ze hundia, zatzen ze polita. Eta nahi dugu, Santa Maria Madalena bezala, aitortu gure pekatuak. Bera pekatari haundia zen. Bai, nino askoz gehiago maitezun. Gu ere. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erroki dakigula, jainko guzi saltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bitzaran. Amen. Egin dezagun otoi, zui jainko zure senobakarrak bere piztueran bere pozgarria guzti iragartzeko eginkizuna eman zion Maria Madelenari. Egizuaren otoizari eskertaren exempluari jarraituz, eman dezagula Jesukristo merpiztuaren berri, eta ikus dezagula zure intzan errege, zurekin eta Espiritu Santuak dekin batean,
Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Entzun dezagun Jaunkoren hitza. San Pablo apostoloak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, Kristoren maitasunak behartzen gaitu jakinik bat denengatik hildela eta ondorioz denak hil direla. Kristo denengatik hilda bizi direnak ez daitezen beretzat bizi. Bere haiengatik hil eta piztu den harentzat baizik. Beraz, hemendik aurrera guk ez dugu inor giza ikuspegi hutsez balioztatuko. Eta noiz bat Kristo giza ikuspegi hutsez balioztatu izan badugu ere, orain ez dugu hala egiten. Beraz, Kristorena dena sorkari berri da. Zaharrenak egin du, berria sortu da. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin azure espirituarekin Jesukriston evangelioa San Juanen liburutik jauna Asteko lehen egunean Maria Magdalena ilobira joan zen goizean goiz, artean ilun zegoela, eta herria ilobitik kendua ikusizun. Orduan, Simon Pedro gana eta Jesusek maitezun beste ikasle gana itzuli zen lasterka eta esan zien, eraman egin dute jauna ilobitik, eta ez dakigu non jarri duten. Maria ilobi ondoan zegoen kanpoan negarrez. Eta negarrez zegoela, ilobirentzat makurtu zen tabia ingero ikusi zitun, zuri jantziak. Jesusen gorpua egon zen lekuan eserita bata burualdean eta beste haunetan. Aingeruak esan ziote, zer duzu negarrez emakume? Hark erantzun zien, nire jauna eraman dute eta ez dakit non ipini duten. Hau esan eta berehala atzera itzuli, eta Jesus ikusizun zutik. Baina ezen konturatu Jesus zela. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez emakume, noren bila dabil zabiltza? Hark baratze zaina zelakoan esan zion. Jauna, zuk eraman baduzu, esadazu non ipini duzun, eta ni jasoko dut. Jesusek esan zion, Maria, honek hurbilduz esan zion hebreraz, Rabuni, hau da, maisu.
Jesusek esan zion, utz nazazu oraindik ez banaiz aitagana igo, zoaz nere senideen gana, eta esaiezu, nere aitagana eta zuen aitagana banuie, neure jaungoikoa gana eta zuen jaungoikoa gana. Joan zen Maria Madalena eta berri hau eman zien ikaslei. Jauna ikusi dut eta hau esan dit. Jaunak esana. Bueno, hemen dugu Maria Madalena. Ez daki ziur nor den. Ez daki ziur Lazaro eta Martaren arreba badan, Betanian bizi zen, edo agertzen da beste evangelioko ez pasartean, adultera bezala, eta nahi zuten judutarrek harrika bota eta Jesus defendatu zuen. Evangelioak esaten digu Maria Magdalenatik Jesusek atera zituen 7 deabru. Zer zen hori? Behar bada dira 7 bizioak. Baina hemen ikusten dugu buru ezur bat badula eskuan, hori esan nahi du, berak bazekien pekataria zela eta nahi zuen penitentzia eginez. Bera, pekatu egin zuen berak. Mino askoz gehiago maitezun. Eta horregatik, Maria Madalena beste ikurra bat mendo gurutzean eskuan. Bera bakarrik, Maria Josen amarekin, egon zen Kalbarioan. Eta bera zen apostoluen apostolua. Berak kontatu zien apostoluei Jesus piztu zela. Eta gu, Maria Madalena bezala, gure pekatuak baditugu. Ez gara perfektuak, ez gara Superman, gu denok ditugu, genio txarra, alperkeria, pixko denetatik, bai? Mino, guk imitatu behar duguna da maitasunean. Guk ere, naiz eta pekatu handiz, maitasun gehiago. Bera bezala. Eta beste gauza da. Gu ere, Maria Madalena bezala, iragartzen aldugu Jesusen berri ona. Jesusen baloreak, Jesusen piztuera, Jesusen alaitasuna, ere hemen goizuetan. Gauza arrarorik ez egitean. Pelmazo edo pesado utxak ez izaten. Baina guk ere, gure jarrerakin, gure alaitasunarekin, Jesusen embajadoreak, Jesusen mezulariak izaten algara. Eska ezagun gaur laguntza Maria Madalenari, gu ere Jesusen mezua zabaltzen. Eta orain zutik, esanen dugu gure eskaria. Eta bizi, eska ezagun Elizaren alde, Jesusen piztuera lekukoa izan gaitezen. Eska dezaiogun jaunare, aurten Eliza hontan gordetzen dugu erraldoiak, Asier eta Maia. Goizetako gizon emakume haundienak. Hemen ere eska ezagun goizueta benetako alaitasuna gorde dezagun. Eska dezaiogun jaunare, eska dezagun,
sortutako gaixoen alde, eta hemen gure artean sufritzen duten alde, edo bakarrik sentitzen diren alde. Eska dezaiogun jaunaren, zenbat jende etorri zen ona gaurko egunean, gure arbasoak nola eraiki zuten baseliza hau hain handia. Bueno, eskazago gure itzuten alde. Loidene, Talduz Inportako familiak, Magdalena Lasarte eta Dionisio Aranburuaren alde. Eska dezaiogun jaunaren, hau dena eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez. Zen. Zenideok egin dezagun otoiz, guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, Maria Magdalena santuaren oitzarpenean ekarri ditugun emaitzak. Zure semeak bihotzonez hartu baitzun, Maria Magdalena berari erakusi zion baitasuna. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, hauna zurekin. Gora bihotza eskerra jangoiko gure jaunari. Tokidabai eta zuzen bidezko eta salbagarri, guk zu aita guziuna, gauza guztien goratzea eta aitortzea zure errukia ez dela, zure almena bino txikiagoa, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ura, baratzean, Maria Magdalenari agertu baitzaion, izan ere Mariak hemengo bizaldian maitezun Jesus, hiltzen ikusi gizun gurutzean, haren bila joan zen hilobita zegoenean, eta bera izan zen lehenbizikoa, hien artetik berpiztu adoratzen. Jesusek berriz, apostolen aurrean, apostolo eginkizuna emanez oratuzun, bizi berriaren berri ona, munduko azken mugeteraino iritsi zedin. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, pozbetean kantari.
santua, osasun ezbetera, degatua, zakatzalea, erukizu, osana, osana, Santu zera, bai jauna, eta santutasun guztien iturri. Santu egizkizu badau bitardek zure espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala ogia hartu. Eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza da eta zuen zat emango den. Era berean afolondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigan. Hau da sinismenaren misterioa, Ireka Kristu zegara zauna, zu berrizteko ziganten, hau errua, Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango guan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeur eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santorekin, Florentzio gure gozeanarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean, izango guan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Loidene eta alduntzin bordako familiako difuntuak, Magdalena, Loiarte eta Dionisio Aramburu, eta hildako guztiak ere, har izazu zeur arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guztio betiko bizia eritz ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Maria Magdalena Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun.
Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko alguztik horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaitza guztika, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzak egindu erakutsiari jarraituz, gozez beterik kanta dezagun. Gure aita, zerureta, zerana, sandu izan betik zure izena, etorretik zure benua. Gaizazu jauna, gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu lizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea, elkar. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak, jauna ni ez naiz inor zuri esean sartzeko, ezazuit bat eta zena.
Dena. Bai. Eta orain, zure ditugu bertso batzuk, bakizue Don Estebanek egin dituenak, hemen bere hautsak daude. Eta orain entzuten dugu bertso hauek Santa Maria Magdalena.
Egin dezagun otoiz, maitasun iraunkorrez lotu izaion etengabe Maria Madalena santua Kristo bere maisuari. Egizu jauna zure misterioak santuki hartzeak, zar dezaigula bihozean maitasun hori bera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Eta orain, egingo dugu responso bat, denentzat. Ermita hau, eraikintzen dutenentzat, hainbeste eta hainbeste jendea Maria Madalena debozio handia izan zutenentzat, Don Esteban, hemen dago bere errautsak, eta gure difuntuentzat. Guztiduna zure semailetagin eta piztu dela aitortzen du gure fedeak. Egizu, eriozean zure semerekin bat egin diren zure zerbitzariak, misterioen bidez poztu daitezela haren piztuaren parte izateaz. Jesukristoren bitartez. Hauna zuekin, ea zure, zaitezatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean. Yeah.
Yeah.